Bueno, egunoma besta un batez. Gaur kontane, besta ibilbide txoatitia gatozo hone. Vale. Ikusten ez bakizuen nungeltzen? Larraitzen gare. Goiarriko larraitzen, zaldi biti gora igota. Gaur nundik ibiliko hemen txegoran. Hor gaineko justu txindoki dezu, gure intentzioa da, hemen alartik, bueltatxo bat itea, eta gero momentu baten hause igoko dugu, eta gero bestaldetik bueltan hemen digatxiko. Horren abitzeko, lehenengo eta behin, parke inontan txeutziko dugu kotxea, eta hemendik zuzen abitziko. Bazen. Eta hemen txegora jungo beha, bailoi pasatuta. Ja, jendea bera dandeko. Bueno, lehenengo tramo hain deu hementxe, pistatatik etorri, eta hemen sartu geha dezenteko aldapa dago, Oain, hartzen deu kurba, eta beste aurpegitik pasauko da, Pinuri honen kontratik. Hemen diseituko deu Iturriaino. Beha, hemen naturan krudeltasuna eta gogortasuna. Ardi bat, goitik eroita, edo gaixo, edo putra egarbituta. Mentxe bidean. Hortik piririka eroita igual, Hala, gu gora. Bide batez, beha, hausa gaztelu. Guztezu, atzekoa, agautz edo leizadiko ingurune izango dituk. Atango domon. Okerrez baneago, Tira, bazen, aizea zehotezen hemen. Hemen txebidean gatozela, Pinurian utzi diago horpegi hartan, gatozek, huri Iturri. Agortuta zeok. Agortuta. Denborazko zeok daunarek esto naizea nintzen akordatzen hemen hainbeste hoten zanik. Tira, hemen hola esingo diago eta gero hortxe zeharka pasatuko. Hemen tximistako informazioa. Goratzen da. Aizean mutxe bai da. Hemen gora zuzen. Guk, hortik ingo dugu. Iturri hortxe utzi dugu, hemen zeharka igaro dugu. Hemen zirigateko lepoa edo ailegatu bezek, eta hemen ointxe bidetik horre hartuko dugu. Baina gero han, ustetan bide buruz hartan, txindokia horrea igo partez, egingo dugu gora aldea. Alotzako bailara aldea bilatuko dugu. Tira, guazen ba. Euskia, eta hemen alotza hartuko dugu. Eskuika. Txindoki hemendik izango litzake, txindoki hor dago. Ez dukin eta ikusiko, baina hau txipatu, hemendik gora jungo. Alotza bita. Eta behitu zazu, ze biztak hemen, txindoki hortxe gainen deura. Hau zaztelua. Ez da gizemo zentzu gara, aizea dauta. Aiza hausa gaztelu eta Goiarriko baiara guztia. Behasain eta Ordizi. Ben Atango domoa, ikusten duzu? Atango domoa hausia da. Eta gu hemen agortzako dira, Bazen aurrera. Hemen agortzako baiara eta 3 kilometro hor, Igaratza, Arrai, bituzazio hemen xaguxa bat, estampatu. Bakula bezala, txo bat egin ditu. Gaztan da izan zen. Egaka
edo, aizek edo. Eta bain, alnotzako bailarotan aurrea egingo dira. Ezautzen ez badezte alnotza hau, hanparen kanpo. Eta han aurren, barrain. Aurrea. Bueno, eta hementxe dagarrela, eta meretzi usteko hildako baten doigarria. Eta boada eta Alzuatar Joakin. 74ko martxoan 3, eta meretzi urte zituela. Oian bego. Txe, alotza. Hemen bakarrik geudek. Besta ardi bat hilda. Hemen galtzen bazeate, erreferentzi gutxi daugezu egizan. Eta hori guaindik hor ikusten dala, baina tontorra pasatzen diaunen, ez tezu ikusiko. Ez da ze. Leku magikoa dekau egizan. Behitu zazue hau. Basurren uxarra egiten dituko bai. Hola dana. Mira, lotza. Oski xetorri eztek. Txontxorra bigo diago. Lotza bete. Txindoki. Gamboan aurren, hemen uarrain joko diago bain. Vale? Beira ganaduen nola ikusten da. Dotore. Postatu egiten da, gaitzea lehago baina... Behitu zazue alotza. Ze bailara, Hemen Frodo eta Sam eraztune eustea. Señor de los Anillos. Bueno, eta hementxe Uarrain. 1200 metro. Eta gomendik puitxerri hortxe, han sakana atzen, urbasa eta handia, beriain, osa nire guantenaran. Ez hor gambo, haren. Gambo txiki, eta ego txindoki. Eta hementxe arroki. Eta kantu ez gero, denez negozit ikusten baino. Leku ikusgarri. Alotzako gainek, hor beheran, enerio zero. Txindoki. Bernak. Beira nahi zona. Antxe igaratza. Igaratza zego. Horri igaratza. Eta atzen sari batenak. Tan beriain. Zeu, ikusla. Gamboko tontorra. Tengo arrainen. Ordu arrain. Gambo. Mira la areta mai. Gambo txiki, 1385. Hoxe ere gambo. Han egon estelena Uarrainen. Eta gero, hemendik etxiko beste aldamenetik
hortik bera. Eta oain, hementxe, bale? Atxik zen gaitek, bale? Guarrainu eserek. Anatzen gambo, hemen gambo txiki. Eta oain, tontor txiki hauen pasatu. Hau zaldeak mugo ez dik. Hemengo motilau eta ni. Bestaldea behidatzen duen motilau. Behizatuak ganadu hemen. Baina, Belarra paseok, urbasan zorildu da. Hemen ematen dik, ur gehiago, ebi geixea oindik, edo... Gorrik eta zuen. Mire, besta hartutan... Hementxe, Arrubi, 1325 metro. Hortxe gambo txiki, atzen gambo. Guarrain, hau dana alotza. Toain hortxe, tontorri txindoki. Meziro, segundu batzuk, hementxe behideatea. Ganadue, nola da, gutrek. Txindoki normalen goierriko bailaratik desberdin ikusten da, baina hemendik gola ikusten dugu txindoki. Hemen, basta, hautza Naparro aldea. Ondotik nola txardien, guki nizututa edo. Zika, entzematen da monotu. Zutin ditu sobrare guki. Hortxe zuen, alamenen. Hemen ditu baita. Zea, hundirik, da? Zer. Que nahi dipa. Bida, ire ondo. Altura hartzen. Eta hauxe besta tontor bat. Hauxe, Basaizburu, 1313. Hementxe. Anatzen, gambo. Eta hoi, gaurko atzen egaldape hoxeuko diau. Hemen kriston aizea da, etzik entzuten da, baina... Hementxe, hauntzitegi. Mila berreunda berrogeita behatzi. Hortik pasa gehiago. Alba, Guarrain, gambo txiki, gambo, unea, eta horrein, horbera etxe, eta gora.
hemen nahi zegiz daula, aprobetxatuko diat. Bueno, gaurko buelta amaitzeko, atzeneko tontorri potenten agatzen zaiguk. Txindoki, normalen hortik etorriko zete, bai hemendik bide normala edo tximistatik hor zuzenen lepo hortarteatzen zaituna. Gu alotzatik, ganbotik eta guarren di buelten jau, eta guainatako ez hemengo betiko pasabide honta, lepoa, eta guara. Oain artea iztea gendukean, hemen oain gehatu indik eta mentxe hasi egia berotzen. Tira, xoa, gure askokin, jatekoa, hemen, tipitapa. Bueno, eta hemen ja, azkeneko aldapa egingo diu, nahiko potentea da. Ni gomendatzen dizuet, olako buelta hundi merre zuenen jateko ekartza. Bai, barritan bat, edo platanoa, bokadiotxo bat, edo zerbait jola indarra emango izuena. Eta bat ipat ure. Hola, buelta hundikin baitu zuenen, botila batekin gaina igual nahiko ez dezu izango. Gaur bero itxeo, eskarra aizea daun, baina bestela, bero hundi ingo zion da. Eta hemen desienteko aldapa dau, eta, bueno, hor, desiente izarri atako da, orduan, ure eta eatekoa beti ekarri, Orduan hemen, norbaiak hartu bere ritmoa, eta xoabe, eta gehatu barbazue, arranza pixka dartzen gehatu. Venga. Hemen txe txindoki, alako zen, gehatu bete. Alakatxoa, hortik, Zeneak, bidea hori aldapa, eta ikusgarrik. Amezketa, baltzisketa, larra izberan, horreak etxi behar dugu, hortik abitu beztek. Hortik abitu beztek, eta horreak etxi behar dugu, pentsau, zemateko desnibela da numen. Baliarrengo urtegia. Ez nizkik esango zein dan zeino, ziat altzo dan bat, pero ordiz eta behar zein, ataungo domoa, hor, sastarri eta agautz, lehizeta, menaizkoate, markesane, altzaniko mendilerre hori dana, batzekoa, urbasa, eta aurren entzia, hortxe berien ikusten dek. Mezidik honea etortzea pixkat, Mezidik, ze pista haren hemen dio. Ikusgarriarek. Ara, behorrak. Hemen diatzen daik. Oso politia dago. Moskitoz josiezeok, zegat zerdon, erleek eta, diktorrak eta. Oso politia. Bueno, eta hemen txea mokau batein eta pixkanara aurki beherak etxiko aztek. Hemen txea, atzeneko aldiz, zueiak utxiz, gambo txiki, uarrain, eta alotzako bailare. Hauza gaztelu. Bueno, eta hemen txindokiko punto jagurre esateko. Martxa. Bueno, hemen txeba bera, bale? Ideia hauan hortik gestea, baina, bueno, ez diagu garbi ikusi traka, kanpo atrabez, pixkate segurtasun igetzo ikusi, eta orduan, bueno, betiko leku klasikotik jetxiko eztek, bale? Aldapak gora indeun leku berdinetik, haudek. Hemen dio, hor bera iturria, hau tximista izango litzake, torti bera, bale? Ega, tira. Bueno, hemen txegeto zegera, beheraga, ez dira grabatu, hemen dike 30 metroa iturri bat zegok,
Jorri bat, zegor ez dago ondo ikusten bidetik, orduan bidentik behetik gatzen dago, orduan. Hoiti bereak salbatu ziuk, vale. Hemen goizen gora, hemen di gora indi hau, hortik etozek, eta hemen dixe, eta 10 metroa zegor, vale. Venga, guain behize indako kontragoa, bailatik jetxi, baila igaro, hemen zeharka, hautza pinuritik, eta behize larraitza. Bueno, eta honekin txe gaurko bueltai bukera ematen dugu, vale? Hortxe dauko kotxea, eta ez duen ez dautzen, baina hemen langea pasatzen da nontan, parketxo bat dau, eta jorritxo bat dau, eta kategorin hartu zaio, eta baita ere, dutxa da, ez nik imenio, dutxa da, begira uzazu, hemen lasa ioteko, bueno, hau komuneko izango dira. Komuneko. Eta beida dutxa. Beida. Gustoso? Joder. Eta hok, bueno, etzakiat. Etzakiat zardien dutxa izango dek. Etzakiat zardan. Bueno, hone arte gaurko bidea. Vale, esan gaurko beroazeon eman da. Baina, bueno, zazpitan abituga. Vale. Zazpitan abituga garaiz, orduan goiko aldapaia harrapatu nahiko ondo. Eta ze pasatzen zen, hemengo pistan bero egiten zon, baina gora eta geanen ja aizea zen. Eta gora lehuzin fresko, torre, ibilia. Okarrena, txindoki igo dut idea zan gero hemendik etortzea, baina bueno. Ez zeu nahiko egoki irutu bidea eta bueno, betiko klasikotik etxia, vale? Baina hemen berak etozela ja izegetzen da, hemen bera, atzen 3 kilometrok, asfixiotan gara, vale? Eta bueno, bolaxe, vale? Hemen iturrein buru esartu da nahi dugu, iturri honetan txi buru esartu da, oen legia txoatu hartuko dugu. Laun eta biok etorria, bernatekin etorren ez. Eta, boixe, gaurko bidea hau izan, gustako zazuelakon. Ez dakit zen muz haitu dan aizegatio. Zeatio, bueno, nik badauzkete mikrofono dauzken, kamera mikrofono dauzken leku hontan, onago hiletxo batzuk, reportero gero gitzituen tipoa. Baina, aize hondikin da, ez dakit zen muz funtzionatuko zuen, vale? Orduan ba, ale nien dut, baina. Eta hola utziko zaitu edorkoz, vale? Espero gustako zitazuela. Iruditzen mazazue me gustai eman, azpidetu, eta partekatzen mazue zuen ezaunetan, asko zobet, vale? Nik ez dute beti esatean, vale? Ez daude diruz jarrita ez dut ezari dazten, sekulo ez da jarriko baina, ez daude kalidadeik, eta bueno, nire helburu ez da baita zue jakustea, hemen dauzkeun altxorrak, urrutia junbarri be, eta bitarten, bueno, gure hizkuntza gehiago bultzatzea pixkate metxe saren, vale? Orduan nahi zuen arte, vale? Venga, agur. Ez dizuet esan, baina larraitz dago, bale? Hor, taberna txomatu beste oaindik ustet, irikita dago, bale? Orduan hemen aizea presko da bitzal hontan, jendea jaten da, leku ehalki daut. Hala, urrun arte.